Duela egun batzuk burura etorri zitzaidan istorio hau. Lagun bati eta bioi 15 edo 16 urte inguru genituenean gertatu zitzaiguna. Londresen ginen, kurtso amaiera bidaian. Aterpetxe batean geunden eta bertako sukaldera joan ginen makarroi batzuk egitera. Seguruenik bizitzan sukaldatzen genuen lehenengo aldia izango zen. Kontua da, makarroiak irakiten zegoen uretik koladore batera pasa behar genituen momentua iritsi zela eta orduantxe esan nion lagunari. Eutsi ondo koladorea. Eta berak koladorea bi eskuekin azpiko aldetik jaso zuen. Hori da, eutsi ondo behetik. Biak oso seguru eta zergatik ez. Harro geunden. Koladorea azpitik eustea eta irakiten zegoen ura bertara isurtzea zen bidea. Gainera, sukaldatzen ari ginen eta heldu sentiarazten gintuen horrek. Beraz, behin makarroiak galbaetik pasatzeko prest zeudela, kazula hartu eta makarroi eta ur guztia isuri nuen nire laguna eusten zegoen koladorera. Jakina, eskuak urarekin kontaktua egin zuten unean buila baten konpainiaz segituan kendu zituen eta makarroi gehienak konketara erori ziren. Ez dut inoiz ahaztuko. Eutsi koladorea, bai, beheko aldetik hobeto. Ai, ura garaiak. Egun hartan hala suertatu zelako, baina perfektuki izan ninteke ni koladorea eustea tokatzen zitzaiona. Biotatik inori ez zitzaigun otu ideia terriblea eta zentzugabea zenik. Beno, zentzugabea guretzat, minaren fetitxistentzat adibidez ez. Zorionez, ez zuen inongo erredura graberik sufritu eta gaur egun baskuek ulinari kenteren hitzaldiak ematen ditugu urtean behin.